lehen da biziko platera, txiak, hemen txukun. Biharrengo platera ere, hemen txukun. Eta gozua, guantxe ingo deu, krenbule bat ingo deu, gure gaurko gonbidatuakin, bai. Ze, poltsa polita hemen, Uste zue? Gure gaurko gonbidatuak iteitu, banan, eta eskuz. Eta esautu nahi bazue, hortxe gelditu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Maialen Irastorza, ongi etorri zer moduz? Kaixo, ondo, bai. Poltsa mordo bat ekarrituzu, eta ze dotoriak danak, ez da? Bai, saiatzen ga, dotoriak iten, bai. Teituzu. Bakizu, jostuna da, diseinatzailea da, eta poltsak, eta osagarriak, eta ze gauza itituzu? Poltsak, motxilak, eta riñonerak bai, hemen ez daude ikusgai, minon. Dirua emateko, eta gauzak emateko, ez da? Bai, oida, osagarriak. Osagarriak, oso politak itituzu. Guantxe garatuko deu zeo ial, eta nundik nua ibiltzean gauza politoietan akiteko, eta aldi berian gozo gintzai emango dugu, ados? Oida, Zukalde zenuz moldatzezea? Bai, moldatzen az, bai. Adi lagunak saio bikaina da gauta. Bueno, lagunak eta Maialen garatuko izu eta errezetakin nundik noa biliko gehan, bale? Izan duguna krenbule bat ingo dugu, kremakatala, baino limoiduna. Orduan nola ez, limoia erabiliko dugu, eta ingo ditugu ustu eta geho krema barruan sartuko dugu. Ustutzen deunean, ingo deuna da birrindu, zukuak atean, eta zuku horiek naztuko ditugu arrautzekin, baitaren naztuko dugu artoirinakin, azukrekin eta vainilla pixka botako jau eta esne pixkat. Hoi dena, zutan ingo deu, natila batzuk izango bazian bezala, eta gero zutatik kanpo gehituko dio gurina. Krematuko deu pixkat, mangatxo baten sartuko deu, eta gero ustu ditu dugun limoiak beteko ditugu, eta hoi izango gauzko plateran, gozoiak gitzan oinarria. Eta ingo ditugu pare bat gauza lagungarri bezala. Bat ingo deuna da, hemen, bi mandarina hau egingo ditugu azalak kendu, mamila atea, gajua garbi, eta egingo ditugu azukre pixkatekin karamelizatu, gero hemen dakau likoria laranjana, eta botako dio baitare zukua beste mandarinana. Karamelizatuko ditugu bertan, eta jarriko dugu gero plateran lagungarri bezala. Eta baite kurruskari bat ingo dugu, eta hau izango da. Azukria zutan jarriko dugu, karamelizatu ingo dugu, berta botako ditugu almendrolak xaflain da, aldeun neurrian, opusketetan inda, eta estillare bai. Eta hoi gutxi balitz geho, esne gaina botako jo, eta tofe antzeko bat ingoa. Tofe horrekin, geho ingo deuna da, ontzi baten jarri, silpak baten gainean, silpaka da espeatzeko papel erabiltzen duen berezioetakoa, eta labian sartuko dugu. Eta esan dugun bezala kurruskari karamelizatu batzuk ingo ditugu, gure postren gainean jartzeko. Eta hormenta pixka, lagungarri bezala. Espezial, zuek harrituzun poltzak. Maixala, ze gauza ederra egite dituzun. Zer da zehazki maixala, zure, poltzen marka da, ez da? Bai, oida, poltsa eta motxilana. Maixala martxan? 2017 hasi nintzen. Aurduan gelditu nintzen eta denboranakan, eta, hortikan nire laguntxua boltsa bat oparitu nion, eta, lagunak animatu ziten, venga, azokan parte hartu bertzu edak ez eta. Azokan parte hartu nunak azkin gauzakin, eta gehiasan arrakasta izan duzun, eta, hortikan ja, bikotia eta bile jarri ginen serio, eta maixala izena sortu genuen, eta marka aldi berian. Eta hortikan ja web horria sortzia torri zen, eta ja dendatara salzia. Arrakasta mordo batekin zabiltza, ez da asko gustatu dira, ez da? Bai, ja 6 urte bani joa, eta, bai, gustatzen da, bai. Itzeiten jarra bitu berdu, baina lanak jarri bezkizuta horrena, bale? Armendu lau xafletan iten jungo, zea txirek itxarraka, bale? Hola xe, aldezun neurrian, xafla, txikitzen baina txikitu iten dira, danak inbiar dituzu, bale? Bale, txikillakin, Hobeton moldatze zeanakin. Bi atzoiek zaitu, jarraitu berduzu josten da, bale? Bai. Bueno, konta iguzu, eta hasi zinean, esan zenun, opari bat iteko tan... Hola xe, ez? Hola, txikillagoak, Bai, nahi oso xafla ingo dugu, hola, geho kurruskario gelitzeko, jungo zean, xaflatxo batzuko lamosten, bale? Venga, zure kontu. Eta esan dizuten bezala, hasi zinean niten,
eta gio, zuk zer, diseinatzailea zinan, jostuna zinan, horren arira zehose gehiago ikasi behar izan dezu, nola junda historia? A ber, ni berez ingurugiro ikasketak jut, ingurugiro lizentziatura, eta hoi bukatu nunean, bueno, hortan lanian hasi nintzen. Minon, betidan ikan ezagutu izan dut joskintza etxean, zerikan ama jostuna da. Vale. Eta beti izan dut afizioa horrena. Bino aldi berin, pues, lani nahi nintzen bitartin, Asun Dominguez Akademian hasi nintzen pixka formatzen, eta, bueno, hor patroi gintza ikasi nun, josten gehiore bai, eta hor formatu nintzen, gehien bat. Gero jan nire kabuz, jonaz gauzak pues, investigatzen, eta inan arabera pues, ikasten, egia esan. Bai. Vale, orduan, zuk ikasketak itea juntzinanien edo diseinatzaileenak, eta bar, etzenekin hontan bukatuko zen dunik. Baizea, ez da pentsature. Ze ona. Bai. Ze ona. Eta, zure esan dezu, zure amare bai, jostuna zala, dala edo... Dala, oaindikan bai. Bueno, oza, vale. Ja, oantxe bertan nei launtzen nahi nau, gauza batzukin egia esan. Zertik bide hontan ni hasi nintzen, gero bikotia eta bilek bai ondu ginen, 3 urte, bino gaur egun ni bakarrikan oz maitxalan. Eta orduan pues, eskua botzen hau amak egia esan, oain gabonetako txampa guzti hau aurre amateko, Zuntzako gabonak dia gugutzako gozogilentzako bezala sasoi potentenak? Bai, hoi da, bai. Ez que ze oparitxo bat iteko eta olako poltsa jar bat eosi, ez da? Bai, jendia ilusio egiten, jo jasotzia, eta gu ilusio zo egiten. Ona. Bueno, eta hoi zer dia? Neguko kolezio itxurak, pixkatola, pixka potentek, ez da? Hoi da, bai, kolore aldetiketare, pixka sufrituak, eta bai, gorputzakin. Hau da, azkeneko bildu mehin duguna, hemen izena jarri jogu, dena bertan sortu dugu, dena talerrian sortu dugu, gure talerrean, oi hartzunen da, hola. Talerra hau da, gure etxe azpilan garaje sendo badakagu, eta hor dakagu talerra. Eta, gaina argazkiak eta gure ingurun ategen itun, oi hartzunen endaian, eta, netzak gure signifikadua dakaten, lekuan. Eta, hoi da, bilduma berria hoi da, tegina zan, harrera ona izan du. Eta adibidez, bilduma berri hontan, zenbat poltsa desberdin topatuko ditu, oz kolekzio hontan zenbat artikulu, ez dakit nola esan dakizazun? Bai, pieza. Pieza, hoi da. 9 modelo ezberdin dira, eta bakoitxetikan 5 bat kolore ezberdin daude. Vale. Bai. Eta adibidez, eurrengo egun ez tegulako ikan topatuko? Dana berrik izango dira kolekzioan? Ez, jarraitzen dugu, adibidez... Igual baten bakendu, besten bazartu, o la pixka kudeatu? Bai, modelua... O baten bakeitu, eta baketxo, urtero baketxo. Bai, gehiago, minio, gehiago, kendure inbertugu, bestela ez da sostenibilia, eta... Hoi da. Eta ikusten dugu ze modelo funtzionatzen duen ondo, eta horrei jarraipena ematen jogu. Gustokoa denin, segi. Hor gertatuko zaizu, ni hau pila gustatzen zait, eta gero izain besteatea, eta gero itzaizun hain beste gustatu, igual arrakastan mordo bat, egolakoak izango dira, ez da? Bai, ez usteko izaten dira. Pastel honekin, liau ingo jatearra, liau jat. Eta hori jatizkia dana, gaia, ama. Ja, bai, pasatzen dira, holako kegia zen. Aurrek urtean adibidez, atea genuen, boltxoi, grisa, koloretako asakinta hola, eta, hasieran etzun olako arrakasta zakanik ematen, baino geho kristona izan duzun egia zen. Bai, eta agortu zen, eta jendia deika, aberroi non lortu litxeken, eta... Subasta. Ona. Bai. Bueno, eta ze gehiago, a ber, adibidez, zertan inspiratzen zea kolekzio berri jakiteko, nondikan ateatzen zaizkizu ideia horiek? A ber, egunerokotasunean, eta... komodidadia beira iten dugu pixka ditxenua, gero... Komodidadia, oza, praktiko izatea historia. Praktikoa izatea, bai, funtzionalak izatea eguneroko. Eta gero, Pariseko ferira joten gare bai, eta han, lokura bat da, egia esan telan aldetikan. Osa, han dago, denetikan dago. Han ez tonik ez dago. Baina, a ber, Parisen zer dago, zehazki, a ber, kontatu zer da. Premier Vision izena duen feri bat, eta hor, egoten dia, oialak, kantidade haundillak erosten juten antzako, baita kantidade txikillak erosten juten antzako ere bai, osagarriak, larrua, denetik. Nondik etortzen dia oiala hauek adibidez? Nondikan zer material eta nolakoak dia? Oiala hauek, hornitzailea italikoa da, Italian iten dia oiala hauek,
Eta kasu hontan, bilduma hontan, berezitasun bezala, pues, induguna da, Oialakarri Italitikan, eta akoltxatzea eraman, Bartzelonara, gu nahi genuen diseinu emanez. Osa, zure ikutu emateko, ez da? Eta zure horrek bakarrak dia orduan, ez da? Hoi da, esklusibidade hori lortzeko, ere, bai. Ona. Bai. Eta adibidez, hoiek negukoak izan da, ebitako prepauta daude, o nola dia? Bueno, horreire behitzen jogu eta kasu hontan dia urarekiko resistentiak. Osa, impermeabiliak ez dia, baino asko, ura oso zaila da, pasatzen. Ados. Bai. Ados. Eta, adibidez, zenbagarren neguko kolekzioa da, zenbat indituzu ja? Esan dezu 2016-an, 17-an, urtero ateatzezu kolekzio berri ja? Bai, hasieran igual urtean behin nola iten genuen, eta oan ja urtean bi alditan iten dugu. Representantikin iten dugu lana, eta dendak ere eskatzen dute udarakoa eta negukua ezberdina eukitzia. Bai, aldaketa bat emateko, bai dendai, eta bai egia esan bakiruak laundu iteu, gauzatea emateko bestia, ez da? Bai. Bueno, pixka daldre bestu adudazkena, baino... Zuk poltsatxok itizutuzu, baino ni saski bat, dinot hemen, ikusi aldezu. Hemen saskitxo ontan, ikusezu nola gehatu dan, gio hau erabilingo deu birrinduta krema prestatzeko, eta bingo deuna da gero bete, eta karamelizatu ingo deu pixkat, gainetikan, Dotore gehatu dira, dotore bai. Bueno, hemen bagoaz txirrikitxarraka, nik limoiak ustu ditut, bat indet klasikua, metiko limoi betia, klasikua. Normalen limoia onditxauak izatezian horiek, baina bueno, gau ekin ingo deu. Eta nola, gozuak ingauden, bagoaz ikustea alfajoriak nola iten dian, alfajores brutalesea. Guazen bertara. Kaixo, Jorge naiz, gaur Arrigunagan gaude, eta alfajores brutalesen proiektua aurkeztuko dizuet. Proiektu hau, No eta Baltasarrek eramaten dute, beraiek dira obradorearen sukaldariak, Baltasarrek beharra egiten du Andremariko jatetxean, eta Noelek argazkilaria da, printzipioz, baina betidanik egin ditu reposteriako gauzak. Proiektu hau 2019an hasi zen, izan zen Noeren opari bat Baltasarren urtebetetxean, Argentinak direnez, eta Argentinan alfajore asko jaten direnez, produktu hori ekarri nahi zuten Euskal Herrira. Baltasarreri gustatu zitzaion ideia eta hasi ziren proiektuarekin. Lehenengo Galdakaoko Andreamari jatetxean hasi ziren gaietak eta alfajoreak prestatzen eta gero hasi ziren beraien obradorean. Gure alfajoreak ez daukagunez leku fisiko bat saltzeko, gora aukeratu dugu taberna hau, zeren lehenengo taberna hasi zena saltzen izan zen. Taberna honetan biluzik saltzen ditugu gure alfajoreak, askoz gehiago saltzen direlako, baina beste denda batzuk nahiago dituzte estalita saltzea. Ezagutu duzue alfajoreen historia eta orain goazen obradorera batzuk prestatzera. Hemen gaude ja obradoren barruan eta Noelek egingo dizkigu alfajore batzuk izango dira tradizionalak, galleta txokolatezkoekin eta dulce de leche barnean. Eta gero bestea, vainiazko galletatxu bat izango da, limoizko musa bategaz barruan, eta barneko bihotza izango da txakolina gel bategaz. Eta bere txokolatezko estaldura izango da txokolate txuria veganoa. Eta bukatuko dugu lore zikubatxuekin. Azteko, hemen ditugu gaietak, eta hasiko da Noelek barneko dulce letxe sartzen, gero estaliko du beste gaieta bategaz, oin egingo ditugu bi barietate hauek, baina alfajore brutalak badituzte 20 baino gehiago barietate ezberdin. Eta askotan egiten dituztenak dira sasoiko fruituekin, adibidez pikuekin egiten den barneko kobertura bat. Gehien saltzen den alfajorea tradizionala da eta Noelek egiten ari duen alfajorea da. Prozesu honetan lehengaiak oso garrantzitsuak dira, zeren kalitatezko alfajoreak egiteko garrantzia handia ematen diogu gurinari, azukreari, irinari eta txokolateari. Jarraituko dugu txakolinaren alfajorearekin.
Kontuan hartu behar dugu, gaieta egiterakoan orekatua izan behar dela eta jasan behar dituela barneko musak edo mermeladak eta gero kanpokaldeko estaldura. Eta alfajore hau, txakolinaz osaturiko alfajorea da. Arrabetsuko txakolin bat erabiltzen dugu eta baritatea da Hondarribia zurikoa. Hau adibidez, aukera vegano bat da, limoizko humus bat da, txakolinarekin. Eta honetaz aparte baditugu beste aukera batzuk, veganak ere direnak, tradizionala, txokolatez egindakoak edo frutuz egindakoak. Orain hasiko gara koberturarekin. Beraiei ilusio asko egiten die bere herrialdeko produktu bat ona ekartzea eta harrera oso ona izan du Euskal Herrian. Beraien kultura gurearekin bat egitea oso garrantzitsua izan da bere proiektuan. Alfajoreak mundu guztientzako dira, bai txikientzat, bai nagusientzat. Nagusiei gehien gustatzen zaizkionak dira txokolate beltzak, laranjasko mermeladaekin edo olakoak, eta txikiei urren kremaz osatutako alfajoreak edota dulce de leches egindakoak. Ikusten duzuenez, obradore honetan dena eskuz egiten da eta era tradizionalean. Hauek dira gaur prestatu ditugun alfajoreak, gurekin kontaktuan jarri nahi baldin bazarete, sare sozialetan aurkitu gaituzue, alfajores brutalesen. Bueno, agur! Agur! Aupa Jorge eta aupa Noel, eta gora alfajores brutales, sí, ona, Bai. Ze itxura, eta gila esan gozosaliak balin bazeate, alfajore bat hor, arratzaldea alde hortan, earki sartzea. Goxatu eta goxatu erazi, bezarka da hondi bat. Bueno, gurean jarraitu behar dugu, hemen txedazkau limotxuak, zuk armendola, bueno, hau esekin, Vale. eta gero karamelizatzen hasiko gea, vale? Nin biharretena da, hau birrindu, iragatzi, eta esan dugun bezala, arrautzekin danaztu, eta natilatxuak prestatzen hasiko gea, vale? Bueno, eta aldi berian, kontatu behar dizuzu, gauza gehiago, vale? Bai. Zeiten dezu lana gehiago, bezerok eskatzen dizuen bezala, o zuri gustatu inbiartzaizu lehendabizi zuri iten dezun lana, o nola iten dezu historia? Bueno, a ver, dendata egiten dugu lan alde batetik, eta orduan dendata ja daude modeluak, oiek dia sartzen digunak. Orduan hor da, Jose, ja diseinatua da ona. Eta bestaletikan, pues bezeruak etortzen dira tailerrea, eta... Personalizatuak dituzue bai orduan? Eta, bueno, a ver, ja gutxi jo, bino, bueno, hain dikane pixkat egiten dugu. Bai, lanik etzeonian, inberrazioan zeona, baina Bai. lana balin badao, ez da? Hoi da, Nahi bai, baino bai. ezin askotan, ez da? Bai, eski guia patroi batzuk jugu, eta orduan, hoi da, Bai, hortik ateatzia gaina asko garestitzen dira gauzak, eta... Bai, hoi da, bai. Eta, ze Baina, zan behar bueno. nizun, ze juteziak gehiago, aber, ze gustatzen zaio, no, aber, hau saldu dugu gehiago, honen bila jungo gehiago, edo zuri benetan gustatu behar zaizu kaleratzeko zure produktua. Bai, a ber, nahi gustatu behar nago bai. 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 Kolekzioa atetzen dut gustokoa. Eta jage horren arabera eskatzen joten dira, eta zerbait personalizatu dut bada, pues hortikan iten dugu. Baino nahi gustatzen hauna. Ona, Bai. ona. Eta, salmenta, nondik noa Bai. ibiltzezea hoi dena saltzeko? Bueno, leheno denan nik itxen nun, edo bikotia eta bilen bilen artian, baino gaur egun ja pues, representante badakagu eta dendana beak ematen digu. Azkenin firma batian gauza pila bat dia eta denea ezin da iritsi. Zapatero a sus zapatos esatean, ez da? Bai. Azkenian bezala dana eta gaina pilatu lana eta nola arrakastan zoazen, bakoitza berea buru belarri orduan, ez da? Bai. Eta nondik noa eamatizu, esan dezu iten dezula lana representate batekin? Hoi da, bai. Ona alda, asko saltze aldu, leku asko eta emate aldu produktua, nondik noa nio A ematezu? ber, eske pixkanak aguzatik, azkenin nola dena ni produzitzen duten, ezin dugu aletun nahi bezain beste. Orduan, pues, pixkanaka. Oaingoz Gipuzkoan, Bizkaian ebai, eta gero Andaluzira, Asturiasen, ebai itxugu, Irikitzen nahi izate. Bai, baina pixkanaka. Eta denda berezitan, edo gehore bai zure etxetikan esaltzen dezu zuzenian? Bai, dendatatikan, esan bezala, eta gero etxetikan zuzenian, eta gero web horritikan, bai. Eta gero ez da eskaera gehiago izaten dira web horritikan. Bai, Bai, saiatzen ga irudiak eta zaintzen, eta produktuak ondo apreziatzia,
interneten, eta bai, egia esan, jendia hain ikustut konfiantza ematen jola web horriak eta hortikan erosten dula. Eta, gero, tailerran bertan, alda tailerra saldu, eta hor ikusgai daude modelo guztik, edo denda guztietan modelo guzti juten dira, o batzu eskatzitu, bestia eskatzitu, mareatu ite aldi zuen. A ber, batzutan manitzen haute, bai, bai. Baina, bueno, eta gero talerrian, saiatzen az aliketa gehiena goten ikusteko, baina askotan oso gutxi do. Eta oialakeak utzi behar jotet, eta modelo zarrak, eta hola, zertik nena zaietzen. Baina, bueno, aldena. Ondo, aldena, eta txerek itxarraka, ez da? Bai, oida, bai. Ondo. Eta, adibidez, salmenta gehiago egiten da dendetan, o salmenta gehiago egiten dezu zuzenia zure... Dendetan. Bai, oaingoz dendetan gehiena. Bai. Bai, zuzenian eba egiten da, baina gehiena dendetan. Bai, dendak asko erosten dute. Eta zuei egiteko modu bai, slow fashion deitzen diozue, ez da? Bai, oida. Ez dakien slow fashion zer dan, hemen... Itz berri hau, sortzen dinak. Bai. Kontatu zer dan, zehazki. Bai. Bueno, guretzako slow fashion, moda motela esaten zaio slow fashionei, eta guretzako da, moda kostiente baten ikuspegia gure aldetikan, moda kostiente bat egitea, kontsumo kostiente bat, azkenian, pixka baloratzia nondikan heldudin piezak, eta nola sortu din. Orduan, gure kasuan, dena tailerrin sortzen da, oialak eta kantidadiak ez dira ikaragarrizko kantidadiak, berduguna erosten dugu gutxi gora bera, pixka sobratzen da, bildumatan, baina... Osa, rebajetan etxea sartzen, rebajetan moen dikan? Ez, gu ez gazatzen rebajetan. Horre hildu, bai, eske ja nahiko ajustatu dut, prezio, orduan. Bai. Ondo. Eta adibidez, oialetan esan dezula asko zentratzen zeatela eta zer bilatzea jutezea oial baten bila jutezea nian? Bai, iraunkortasuna pixkat, boltxa ez itatea temporada bat indibili eta listo. Osea, iraunkorra izatea, atemporala, diseinu aldetikane bai, aldi berin gorputzare eukitzia, eta material egokiak inina gotia, birziklatun bat ere sartu dugu aurten. Bai, hementxe, handa hon berdia birziklatua da, eta, pixkanaka alde otatik bai probatzen, azkenen garrantzitsua da, eta gero larrua eta kalidade honako ibiltzen dugu, errematxik eta saiatzen geha ondo iten produktua. Iraunalizateko... Bai, ez gaur egunitan bezala inbeste arabilita botatzeko, baizik eta denboan irauteko, ez da? Bai. Ze ona. Eta adibidez, poltsa bat ziteko, denbora asko bihar da? Edo arronengo egiteko igual bai, ez da? Arronekoa seguro kostako dela, bai. Baina, segun gehiatzen jozu, da, bai. A ber, nola produzitzen zune, bai. Osa, bat inber bazu, geixio kostako zatu, minio, igual aldilin gehioin berbadia, azkarrago. Ez tezu bat azten da bukatzen, baizik, eta lehen da bezi igual plantoiakin mosketak iteituzu, gero igual... Segun. Bai, dendantzako askotan, serien bezala iten dugu pixkat, baina gero partikularrak eta hola, azkenin banak egiten dugu. Banak egiten zuen. Bai, eskatua lajoten gaiten. Bai. Ze musua, hor almendrak bukatzen naizea, ez da? Bai, niainaz hemen, jarraka. Hemen, hau ez da gehiatu behar bueltaka, bestela, geho, grumito gateatzen dira, eta egon berdak gelditu gabe. Hemen inbiar deuna da, baitu hori martxan jarriko deuna da azukria eta estila pixka karamelizatzen, eta almendrak bota, aldituzu bota bitu azukria, aldezu bota estila, bilak eta almendrake bai. Eta hori dana karamelizatuko dugu. Eta hori dana... Estillare batea hor, no? Estillare hartzen igual goiara batekin hobeto bultako zuhoi. Eta hori dana pulamentu hartzen juteanian almendrakin, orduan bai botako dugu ja esne gaina eta kanpo ateako dugu, eta gero jarriko dugu ontzi baten labea sartzeko. Vale, behitu hau, almendrake bai, Almendrake bai, dena barroa. Nik eman dizut hemen indar pixat, ingo duguna da energia pixak gehitu. A ber, bat, bi... Iru, eta hor, irekiten astean ian, ia krema pastelera, gehiago daka itxura krema pastelera natillana baino, natillak normalen ez duek gurinik eramaten, eta honek hartu irina sekan. Orduan, irekin du, gurinak bere efektua indu, eta hemen ingo deuna dagoain, mangatxuan sartu, gero, jartzeko gure ontzitxotan. Algoen nun goiara batekin hasi sartzen, baino hemen errexo ibiliko geha. Bai, beruan botatzen da, hola...
Itxo dingo, bai, ni uste ez da arazoikan beruan zeatikan. Gaina hotzian gehatzen bada, ja, ez da ondo jartzen, baizik, eta epelian sartuko da ondo, eta hor bai, emango izu makiltxo bat, eta gueltaka ibili berzea, karamelu egin bai, baino amar ez erratzia. Nahi karamelua etxean kostatzen hau, etxian egia zuen, bai. Askotan izatea, hobetu izatea, azukretan batea bota berren, pixka bota. Ta karamelo iten jutean nian, beste pixka bota. Bai, hori trukita. Baina urakin pixkatez, hasieran, ura eta azukre. Bai, berri izateu, baino ez derrigorrez, Hor sartu, bai, hor da hona barroa sartu, ondo sartu, eta pixkanaka jungo gea, hemen dikan hau ekenduko izkizut, hau garbitzea. Eta kosta itezu, asko itezu gozo gintza, zertako itezu etxean karamelua, flanan ite aldezu. Bai, flana gustatzen hau bitia, bai, tartekain izan dugu, umiai gustatzen jote asko, orduan, pues bueno, bizkotxua matez ere, pues bizkotxua asko, errexea delako. Bino, flana bai. Bale, inbertena da pixka moztu, horrela xe, bale, eta bete erraz. Bitu, hartu horrela xe. Oso ondo. Kontu, bai. Kontu hain eiz, erretzen manga dago. Berua. Amigo bestian bila. Venga. Oso ondo. Maiozu golpetxo batzuk tak. Hori da besti ere bai. Vale. Horrela xebra bai beteko deu. Vale. Eta, vale, pixka sobratu zaigu, baina, bueno, gora tasatxo batian jarriko deu. Eta listo. Hau listo dakau. Hau listo. Ai, ama. Liada bat indet. Zeba kremai, krematzeko sartu nion gurina. Aiba. Baina gaur ibiliko gea mas light. Bai, oi. Vale? Ez da zer gertatzen. Horrela xere goxua gatago dia. Lasa, ez da inkrematu izango, baina xamurrak egongo dia. Vale. Hor ja, azida karamelizatzen, ikusi zuen ja ez da gaula azukria, kolore pixkat azida hartzen, ez negaina botako jo. Kontuz, beti zeatikan dantzan azte hau, Bota bildurri gabe. Vale, eta guain ere, hartu goiara, dena naztu. Eta zutatik, ia atea ingo deu ja. Ja, bai. A ber, bai, zutatik atea, utziko dugu hor pixka murrizten bere beruakin murriztukoa, eta gero ja, plakatxon jarriko ditugu, labea juteko. Vale. Bueno, eta zuk indituzun diseinotatikan, zenekin zaudeola benetan arro esatezula, honekin gelditu nintzen guztoa. Bai, pues azkeneko honekin, baina nire personalitatea dago bertan, Bai, pues honekin egila zan. Oso gusto gelditu naz. Hola, arron komodu, hain hau iten gaina, ezin dut kendu gainetik, hasi nintzen abuztuan ja ibiltzen, eta... Claro, pixkatatzea eman, berdezula pixkata horrek harri. Eta humikinta ibiltzeko eskuak libre, eta kabida dakazken, eta bai, gero konpartimentuak dakazki, pare bat konpartimentu hemen, botxilla eder batzuk. Erakutsi hau ondo. Bai. Osa, bale, hemen dazkaia sartzeko. Hemen gomazko pare bat potxiko, eta ja gero, kabida haundila dakala. Doramonen poltza emate zuen, Natali dara ebiltzea, zer da katorra, tapeak aurrenengoan ateatzeu, eta gero ni juten ez bila, eta zer da, hau, zer ma gauza dazkazuen poltsa barruan. Zer hona, baina, pareak kabidak. Asko gustatu zei, motxila hartu deten are bai, bazkaiak emateko, krembule falta zitzaitela sartzia barruan, eta ikusien nola daun, oso ondore bai, tabletantzako, bestiakin, danetik handaka, ez da? Bai, oiate genunin, jende pila batek, asko gustatu zitzaien. Bai, eta gina esan, lateralak baitu, potxillo lateralak, barrenian, beste potxiko bat, beste potxiko txiki bat kremaierakin, atzian beste potxiko bat dakazula motxila jantzita eta eskuak. Barrutikan, atzetikan? Bai, eta orduan jantzita dakazula motxila, lezu, mobilatera o kartera. Kartera horregan berda orduan gaina barruan ez da? Bai, lapurtzeko ere zailo da, eta... Ona. Bueno, ikusi zuen ze itxura, hau ikusi zuen, gero plakatxo batian jarriko deu, laberatuko ditugu, eta kiston kurruskari goxo geldituko dira. Bueno, hoi listo dakau, krembuleko repeltzen nahi zaizkigu, eta hemen dakauna mandarinak geho gajo gatea, karamelizatuko ditugu, eta bitartean jungo gea, urduluzeaino. Bertan dago, miolo kindegia, eta indigu, ogi berezi bat, gozua. Oazen ikuste. Kaixo Joseba, zelan, Josune naiz aspaldiko, hemen gaude Urdulizen, eta hau da, miolok ireki duen bigarren denda. Miolo proiektua Portugaleten hasi zen, baina denborarekin konturatu ginen, jende asko etortzen zelan Portugaleteraino gure ogia erostera,
Eta erabaki genuen okindegia gerturatzea jendeari eta Urdulizen ere irekitzea. Orduan, denda hau uztailan ireki genuen, eta Portugaletekoa bezala obradorea edo lantegia dauka ikusgai. Egia esateko Urdulizko jendea bazegoen irekitzeko itxaroten, así que orain arte oso harrera ona izan du eta pozik etortzen dira erostera. Produktu garrantzitsuena da ama horrez egindako ogiak. Denak dauzkatela ama horea eta hartzidura era motelean egiten dela. Orduan prozesua oso naturala da, ez ditu gehigarririk eta produktu kimikorik. Eta hori gero zaporean ere nabaritzen da. Ogi ezberdinak egiteaz gain, miolon ere egiten ditugu hainbat gozo, hojaldrezko batzuk, txokolatezko batzuk, eta arrakastatsuak dira baita ere gozoak. Kontatu dizkizuet denda berriaren ezaugarriak eta orain tokatzen zaiguna da obradorera joatea errezeta bat egitera. Orain gaude Manfrirekin dela mioloko arduraduna. Kaixo. Eta berak egingo diguna izango da urritz kremazko babka. Lehenengo gauz egingo duena izango da orea luzatu. Babkaren errezeta dator kultura juduatik. Miolon ikusi zuten nola babkaren orea eta briotzearen orea oso antzekoa dela. Erabaki zuten txokolatez edo beste zerbaitekin bete beharrean urritz kremarekin betetzea izateko beste aukera bat. Txokolatezko gauzak aukerak badaudelako. Badator jendea espreski babkaren bila eta gozo bat denez normalean meriendarako edo postre bat moduan hartzeko. Ondoren jarriko dio urritz krema. Miolon egunero egiten dira ogi batzuk ezberdinak, barra handia, ertaina, hogazak, hartozko ogiak, eta gero ogi berezi batzuk ere egiten dira, eta egun bakoitzan ogi ezberdinak. Adibidez gaur, ogi berezia izan da espelta ogia. Nahikoa krema daukagu, orduan orain egingo duene izango da orea enroiatzea. Urdulizko dendan saltzen dugu ogi pare bat ez direnak saltzen Portugaleten, eta bat da txokolatea eta laranjazko ogia, eta bestea da tomatea eta tipulako ogia. Dena enroiatuta daukala, egingo dio mosketa bat erditik. Eta gero bi ariak hartuko ditu eta bi urritu egingo du. Gaur aukeratu dugu urritz kremazko babka erakustea nola egiten den, baina baita ere egiten dugu txokolatez betea. Badaukagu orea prest eta orain 5 molde ateratzen ari ditugu eta 5 zati egingo ditugu eta moldetan sartu eta emango dio denboratxo bat hartzitzeko eta ondoren badoa labera. Bizkotxoetan baita ere daude hainbat bizkotxo, batzuk dituzte arandanoak, beste batzuk marakuia, beste batzuk kokoa. Gure bizkotxoen artean arrakostatsuena esango nuke marakuiazkoa dela, ezberdina dela, bereziagoa eta guretzat exotikoagoa. Hemen dago gure lanaren emaitza, gure babka, eta hau probatu nahi baduzu edo edozein beste produkturen bat, badakizue gaudela Urdulizen eta Portugaleten, Miolo kindegian. Eskerrik asko! Agur! Aupa Josune eta aupa Manfri, egia esan zeitxura induen, beste rulo horrek, ama. Eta, egia esan, ikusi eta iteko mugua. Bezarka da handi bat, eta jarraitu goxatu erazten denoi, talako gauzako xokiten, dagoen jarraituko dugu bukatzen dugu errezeta hau, dastatzeko guak gauta ja, Bai. Motxila, sartu behar dugu postriata, hemen erreportea ikusten, betu, pixka gortu inda. Ez da okuidu ikan, zula zaion, zeatik anau karamelo da, orduan, lau multzo ingoituzu, eta geho multzo gainean, laberatzen dugunean, behiek beruakin ja, zabalduko dira, eta kurroskari geldituko dira. Jarri hoxe, eta nin behar detena da, esan dugun bezala lehen, in behar ditut, mandarinatxo hauek iriki, gajo katea garbi-garbi, eta karamelizatu. Ingotena da, lehen da biziki, azukre pixka bota, azukre horrei, botako jotena da, likore pixka laranjana, eta bagoaz txerrek etxarraka. Bat, hiru, eta bagoaz. Neuko lana bukatu dituzu, ja benduan sartu geha, eta
Hondik ez, ezta? Bueno, ez, Josita, Josi zabiltza. Bai, Josita, Vale. Josi. Eta- Bukatu diseinu lanak, bukatu nituen, hoi presentatu nuen kolekzioa, baino. Guain, atope talerrian, bai, makina batetik bestea. Makina batetik bestea. Bai. Makinak zen motatako makina dazkazu, nola kudeatzen dezu zure lana? Bai, pues, bueno, txugu hainbat makina, makina industrialak planuak bi, larruantzako beste makina bat. Planuak bi, hori esatezunien zer nahi du esan planuak bi? Bueno, industriala planua, pues, bueno, normalin ibiltzen dena, pues... Pasatu joste una, Hoi da, bi oial, vale? bai. Eta gero ja, larruanak, pues, dia triple arrastrekoa deitzen zaio. Zeba, gogorro behar du izateulako? Gogorrago, sartzeko lodiera handiagoa, eta joten da, pam, hola, joten da Vale, makina vale. josten. Beste Poliki josi gota, punt- beste puntada puntu handiagoa. motu- Beste puntu puntada desberdinak. bat, bai. Ados. Eta gero motxilak eta ribeteatzeko beste makina badaka gure bai, propillo hortako. Bai. Remaiadora, gero plantxa industriala, eta, bueno, makinari atletikan desenteak hau. Vale. Bai. Karo, dana hori eskusitia izango zen lokura bat, ezta? Bai. Bueno. Bai, egia esan Eskulanak dira, baina makinak lagundu dite dizu. Bai, Eta berda. birringailua gudakaun bezala, ezin dut dana birrindu eskuz, ezta? Bai, berda. Bueno, hau labea sartu, eta listo, 10 minutuan eukiko deu bikain, primeran. Vale. Eta hau, martxan dakaun bitartian, lagunduko jazu karamelizatzen hemen. Ikusi zulen oso beran dakaunak hemen sartu ditugu, Hola aprotxatu ingo Bai, ditugu. erki. Ingozuna da, hauek karamelizatzen jun. Beitu, ni botako izut. Hauei, adibidez, azukria. Beitu, Bai. nik hemen pixkat erabiliko karamelizatzeko, eta horrekin nahikoakat. Vale. Ingozuna da, bota horrela, Bai. vale? Hauei ebai, barruan Vale. gehiago kostatuko zaizu, Vale. baino iritsiko zea. Vale. Eta gero, hartu sopletia. Hemen dagazu prest. Vale. Eta, eman. Vale. Txireki txarraka. Vale. Hemen ibiarretena da, nik hau juningo zait. Joseba, noa beirao. Bueno, deixente mametza jo, Ia juntzaitela usten nik hau, A ber, berreskuratzen deten karamelo hau. Vale, hau itzanen gotu, hainbestiak... Vale, guan itxalik, oia, dana ezukre jarri, eta gero dana hori du. Oi da. Ni hemen pixkalia da indiat, A ber, dana botako jot. Eta guain haber kudeatzen den hau, Ba, pixkatola pasatzen nahi nune. Bai, lasa egio bota eta pazientzia berda, zu bajuan jarri, Bai. eta dena fuerte jarri ozua. Eta gaina beruan egan ja, lapikua. Baina lasai, huelta emango jo, lasai zu baxuan jarriko deu, botako ditugu gajutxuak eta ikusiko zuen nola urtuko dian. Bueno, Nik uste listo, listo? Bai, ez, bain zeakin Bain sopletekin eman. Bai, sopletekin. Oida, zuk sopletekin ematezunean, beitu, Hau da, hemen daka bat, hemen seguru daka, eta orduan bilei batean eman diozu, honei eta honei. Ah, vale. Eta kio, beitu, karamelizatu. Hori geixio, Bai, karamelu egin behar du. Bai. Pizka kurruskari hogehatu. Vale. Vale? Bai. Horrela, ezin hobe. Beitu, eta hau ja, aizaigo itxura hartzen. Pizkanaka, buskatuko da karamelua, botako jogu hau, eta bagoaz. Bueno, ideia batzuk egiko duzu jare bai, udako diseinua ibeira, ez da? Musikeruak bezala, disko bat atatzen eta jaurrengo kantak abazten nahi dira, ez da? Bai, hombre, beti dozte ideiak, eta beti, pues, libretita bat eukitzen eta hor joten az apuntatzen egia esan. Eta aurreko urtean, ondo jondi modeluak, oieke konserbatetzen jogu. O denboa ikestezuna euki aurrea ateratzeko, eta gaurtengo utzi ezu, baten goia, ez da? Bai, porque bilduma guzitan ez dugu sartzen nahi bezain beste. Zertik, geho pentsatu berda ekoiztian, eta bilduma handi bat inezkeo, geho lan asko, ekoizten. Dudi gabe. Zenbat bilduma, zenbat artikulo ibiltzea gutxi gora bera? Uste dut 45 ingurunak atela negukua. Bai, uste baietz. Badia, Bai. Ona. Bai. Bueno, askarra zea, eta beste lantxo bat emango izu. Bai. Aber hemen dakaten, zuko ateatzeko. Hemen txedakat, eta ingo jasuna da, laranja zuko atea. Ai, biago ere bai bota. Bota zukro ere bai. Eta gero, mandarinan zuko ateako jasure bai. Bale, erditi moztu, eta zuko atea. Ondo. Eta bueno, adibidez, zuk esan dezu, dendetan basaudela saltzen, eta zure tailerra ere juna aldala, ez da? Bai. Baina zehazki, zui topatu nahi bai zaitu norbait ez dizuna ezagutzen, sare sozialak eta, esan dezure bai eskari asko dituela bertatikan, nola topatuko zaitugu? Instagramen adibidez, eta Facebooken @maixala_, eta geho web horrian maixala.com. Bai. Eta horrea jun, da zurekin harremanetan jarri, eta eskarak horra alda bite. Zenba denbora tardatzea eskari bat etxea iristen?
Ez dakit, esaten de gabonetako, ez dakit denboa gutxi egin gabiltzan. Ba ez, gabonetako ongi, baina, bueno, aste bete, aste eta piko tardatzen dugu batzutan, lan gutxi jokin harrapatu ezkeo, ba gutxi jo. Eta estokian balin badao... Estokian baldin badao, pues maravilla, urrengo hundin etxea, dijo, bai. Vale, eta asko egitezu estokian, onore sartzen dijo hartzen bezala gutezea lan. Ez. Ja. Karo, horregatik hau da artizagoa eta ezin da... Hori? Dale, hola, ez? Oso ondo. Bai. Junta. Itxaldu iten da. Vale, a ver, hola. Eta hoi da, eta honi ematen baiozu, askatu itea. Horrei izeman, bale? Bale. Oso ondo, bale. Haure, zutan jarriko deu, martxan da hola, hemen gajita hobegatea, eta goaz. Bale. Pues, hoi da, huevo horritikan sartzen dugula, eta eske huevo horria nahiko saiatzen ga garrantzia ematen egila zen huevo horriai. Bai. Eta, bueno, Laia Susperregi argazkilariak, beak iten dizkigu argazki saioak modeluakin, kanpoan, eta gero baitare, fotoproduktuak, fondo txuriakin, eta holaxe, txukun ikusteko, huevo horriak. Ona. Hori garrantzitsua da, azkenean begitatik gauza asko erosten dira, ez da? Bai, ikuste baietz, bai. Gustatu, jartaizu, gainenean bateko, eta besteako, eta... Bai, eta aldik eta errealena izatia, pantailan ikusten zunoi. Berri, txaldu zaigu. Bai, a ber. A ber, Hola ez, gaizki mainotuen. A ber, barlekoa dan, Hone eman, gionei. Venga, bai. Vale, igual bueltate mazu, ez baka gehiagi, igual ez baka gehiagi. Vale. Eta geldik aneon, hola, moreno jarri arte. Osongi. Vale, venga, oso ondo. Haure, eharra itxura hartzen da. Azkenengo zukua gotako jau gainea, eta hau listo dakau. Behitu labian gertatzen nahi zeguna ze divertidua dan. Ostras, juntatu dira denak, Lasai, baina goxuk egongo dia, Goxuk egongo dia, zatituko ditugu, eta listo, ez da okuido ikan. A ber, nola di Juan labekua ikusi nahi dut. Ikusten dut, haundi xamarra iten egon berko zian ja, baina igual nola haundi xamarra egin ditugun, minutu pare bat gehiago biharko ditu. A ber, ben papela gotako jot. A ber. Behitu ze kurruskari harrak, Jo! A ber. Kriston itxura dakate. Eta ja inda dazkau gainea. Inda dazkau. Inberdeuna da, hau kontu ze karamelua da, eta herri iteu, Inberdeuna da, utzi hemen pixkat horrela, Bueno, lasai hon. Enda zarreglatzen honek. Bueno, guatxe botako jau gaza gehiago igual falta zaiola. Ingo deuna da. Pixkatien egongo gea hemen, hauek ja inda dazkau, karamelizatuta. Pixkatien egongo gea hemen, ze hon berdegu 10 minutu zai, hauek, hain beruak daude, ezin dutugula bertatik atea, platera aratzeko. Ordu ningo deuna da, pixka dena txukundu, honei gaza pixka gehiago sartu, eta guantxe gatoz platera aratzeko. Bueno, hemen txegado, listo da gaudana platera eratzeko, ostuko zaigu karamelua, oie karamelizatu ditugu, eta gogoratze dizuet, abenduak 14an maratoian egun handia dela, aurten minbizian ikerketa hobetzeko behar deudirua, eta horregatik bakizue zuen aportazioain, eta denentzako hobetu izangoa. Bezarka da hondi ba, lagunak, bagoaz platera eratzea. Hemen, behar deuna da, beitu, jarriko ditugu hemen, laranjatxo batzuk, gehiagi gabe, 3 bola karamelizatuak, vale? Hendia esate, hone moskortu ingoizu, likore desente botazu. Ez, likoria evaporatu itea, eta bertan sustantzia gelditzea. Osea, kezuek, lasai. Umek ere alde zuejan. Zanik ere bai. Bueno, hemen txe, saskitxo bat hartuko deu, eta holako bat eta bat. Erke. Venga, ni usteet, hola, ondo geratuko ala. Txapela jarriko jo. Atea hortikan pare bat menta osto hola txiki-txikiak. Txiki-txikiak, hauxe, ez? Baina hola, kogoituak inola, tak, hola jatzeko, bale? Eta hemen bagoaz, a ber, hau ostu zaigu, ni uste duain, despedatutzea zaigun, betu ze historien desun, hau zugin desu dana, betu, ze karamelo, Etxia bino betatela hemen. Epa, betu, kristala bezala da, ingo deuna da, pusketa bat hartu, pixka gehiago ostu beharko zuen kristalago gelditzeko, baina hola, pusketak ingo ditugu, eta hau da, pusketa jarriko dugu hemen, horrela, txak, iepa, segi jo barroa, bale? Beste honi txikitxua jarriko jo, horrela, eta guain. Bat hemen, horrela, bale? Biharrena hemen, listo, eta hirugarrena hemen.
Ni uste hau ezingo deula zure poltsan sartu horra, Zure ez, Bueno, Bai. kudeatuko dugu, hau jarriko deu taper bat emarruan, da, Hobeto. ea emango deu. Bai. Ba, beitu lagunak, hemen txaskau, gaur elkargin indeun, limoi krembulia, bizikan daude karamelotxo hauek, eldikan hor, eta zuei mi esker horri izateatik, eta zuk, ba, mi esker, holako pultza, eharrakiteatik, jarraitu hortan, eta eman Bai. neurra, maixalai. Eskerrik asko, bale? placer bat. Eskerrik asko zuri, eta lagunak, biharreku hemen izango gea. Agur. Agur.